Ekainaren 30ean Navarraldek Noaingo martxa antolatu du. 27. edizioa izango da aurtengoa eta Utrinku erroditur lemapean izango da. Gaur Angel Rekaldek taldeko zuzendariak kontatuko digu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ta ongi etorri gaur ere. Eskerrik asko. Beno konta iguzu 27. edizioa dagoeneko. Bai, egia esan, hori da zenbaki bat, baina egia da hori ez dela izan beti lineala, baizik eta, hasieran planteatu zen gogoeta bat bezala, gure historian egun importantea izan zela, eta hasieran, lagun talde bat, pentsatu zen Arajun, eta ikusita hori ez. Denborarekin horrek hartu du bere esan nahia, bere abiadura, bere antolakuntza, eta gaur egun ja erreferentzia bada. Osea, antolakuntza, ondo mamituta dago. Hala ere, belaunaldi berrientzat agian ez dute honen ez dakite zertan datzan. Orduan, beraientzat ze kontatu, adibidez. Lehendabizi, gogoratu behar da, Noainen gertatu zela batalla historiko bat, ez? Ondo kokatzeko izan zen Nafarroaren konkistan, kontestuan, gerran, ez zen urte berean, baizik eta konkistatu ondoren 1512an gerra luzatu zen 18-19 urtetan, eta atal igual bortitzena eta gogorrena hau izan zen, ez? Batez ere, esanguratsua da, batalla asko izan ziren eta episodio asko ezagunak, ez? Amaiur eta olako gauzak, ez? Edo Pedro de Navarraren, bizitza eta historia, ez? Baina, esan dezakegu, hau, erabakikorra izan zela. Hor galdu zen, hor Nafarrek egin zuten apostu totala, osoa, Arajun ziren bere indar guztiekin, voluntarioekin, aliatuekin eta denarekin, bere Nafarren estatu osoa, zeuzkaten rekurso guztiekin, eta gaztelarrek eta espainolak etorri ziren baita ere 30.000 soldaduekin eta txikitu zituzten. Eta karo, hor gure indar guztia hor jarrita, hor galdu zen gerra. Gero gertatu zen Amaiurkoa eta bestelako, baina ja ziren bigarren mailako gertaera inzidentziak, ez, pasarteak, baina, nagusia hau izan zen. Nik batzutan esaten dut, ez, gure historian bi batalla nagusi daudela, bat Orreagakoa eta hau Noaingoa, eta dira kontrapunto. Lehendabizikoa irabazi genuen eta hortik atera zen Nafarroaren edo Euskaldunen independentzia. Nafarroako estadua hasieran, Iruñeko erresumatoriez. Baina amaieran hau gertatu zen, eta hemen galdu zen independentzia. Oraindik, gauzak ez dira egiten erabatekoak, ez dira gertatzen hola ez, baina oraindik independentzia mantendu zen iparraldean 100 urtez. Benafarra jarraitu zuen independentzia zen azken txokoa, baina ja estadu bezala ez zeukan ja bideragarritasunik, eta hori galdu zen Noainen. Defentsarako gazteluen suntxiketaren hasiera. Ordurako ja gazteluak ja suntxituta zeuden, suntxituta, ja prozesu hori ez zen izan momento bateko ekintza baizik eta urte batzutan. Nik esango nuke 1516an ja Cisnerosek eman zula ikusi zuen Nafarrak aprobetxatzen zuten indar guztiak beti altxatzeko, matxinatzeko eta hori, eta esan zuen, ez pare kenduko diegu bere defentsak. Eta 16an ja Cisnerosek eman zuen ordena eta zezen. Aurten, hain zuzen, gogoratu nahi dugu gaztelu hoien suntxiketa, baina ez zen eman urte baten baizik eta urte batzuen zehar. Eta aurten hori lehen aipatu dugun esaldiarekin, Utrinku erroditur. Bai, beste kontesto batekoa da, baina gure iritziz oso ondo lotuta hain zuzen ideia honekin, ez? Berez, Bianako printzeak berak esan zuen bere armarrian zeukan olako leyenda, ez? Bizakur, eta esaten zuen, bi aldetatik hortzikatzen naute, ez? Hori zen, alde guztietatik egurra ematen digute. Berak esaten zuen, zentzu, ez dakit, lurraldetasun ikuspuntotik, erasotzen digute iparretik, egotik, eta dena jan nahi naute, baina hori fisikoki planteatzen zena simbolikoki har dezakegu eta da alde guztietatik egurra ematen digute. Eta zentzu hortan gazteluena da hortzikatzen digute, gure ondarea txikitzen digute. Eta neurri baten baita ere gure gogoeta da
Hori gertatu zen, orain dela 5 urte, baina jarritzen dugu egoera honetan berdin ez, kupoa dela edo bestelako kompetentziak eta bestelako erabakipenak eta hori, eta alde guztietatik beti Tribunal Konstituzional, ez dakiz zer, eta alde guztietatik hortzikaten digute. Bai, hizkuntzan eta bai. Bai, alor desberdinetan simbolikoki, baina kontzeptu oso propioa daukagu. Eta hori bisualki oso argi ere islatzen da aurtengo kartelan, ez? Bai, eskatu genion marrazkilari ezagun bati, Tasio marrazkilaria, eskatu genion bera pregoilari izatea eta hori, eta ideia planteatu genion. Eta esan zen, nik kartela egingo dizuet. Eta ideia horrekin hartu zuen ideia, eta Euskal Herriaren mapa, Nafarroa historikoaren mapa jarri zuen, eta bizakur zaunkaga horskatzen. Orduan, hori, kontu edo gai orain dela 5 urtekoa, baina nahiko eguneratua. Bai, normalean hori gertatzen da memoriarekin, ez? Memoria hor dago, historia hor dago, besan da, gauza asko gertatu dira, baina gu errekuperatzen ditugu, guk jasotzen ditugu memoria hortatik, oraindik ikutzen gaituzten gaiak edo erreferentziak, ez? Eta, esaten duguna, hori, honek dauka kriston gaurkotasuna, hor gaude, iparretik edo upenetik, euskera eta beste alorretan oraindik utrinku erroditur. Bai, da azkenean hori gure gaur egungo egoera ezagutzeko edo hobe ulertzeko, ez? Leku hauek mantentzea edo horrelako ekintzak egitea, garrantzi handia dute. Bai, hain zuzen, hori da gure adituek esaten dutena, memoria tokiak, memoria guneak, ez? Erreferentzialtasuna ematen digutena, ez? Gizarte batek kokapen bat behar du. Bere jendea, bere personak, amankomuneko kultura, amankomuneko memoria eta olako erreferentziak, kohesio soziala ematen dizutenak, izateko, ez? Eta, karo, hor memoriak ematen dizu, zeintzu dira gure memoria edo gure gizartearen erreferentzia hauek, ez? Eta, horiek dira memoria guneak noain bat da, eta, horreaga baita ere, hori da. Eta, orduan, gu badakigu, hori dela gure historia, eta horren bitartez, hori dela gure gizartea. Azken finean, oso lotuta dago, orain dela gutxi egin genuen olako jardunaldi bat, eta ekarri genuen aditu bat, Valentziarra, oso katedratiko bat, historian katedraduna, eta honek esan segun, lehendabiziko esaldi izan zen, hombre, ikusi duzu zuen planteamendu eta oso egokia da, memoriaz ari garenean identitatez ari gara. Hori guretzat da, definitzen gaituena. Eta, memoriarik gabe ez gara ezer, memoria ez gara. Izan eta memoria lotuta esaldi berean. Honi buruz hitz egin genuen ere hori oinatiko jardunaldi hori buruzko elkarrizketa horretan, eta horrela delako errealitatea hori da. Bai, gogoeta hortan olako ideiak atera dira, eta baita ere egin dugu irakurketa nahiko kritikoa. Ez pentsa hau lineala dela, hau da, eta oso polita, eta Zugarramurdiko sorginak, eta olako, Zugarramurdiko prozesuaz, hori ez, Amaia Nauzia, gogoeta sakona egin zuen, eta nahiko kritiko esan ez, hor planteatzen zena, ezen sorginen kontrako erasoa, baizik eta Nafarroako emakumeen kontra. Nafarroako emakumeak garai hartan oso indartsua ziren, bazeukaten paper historikoa, bazeukaten eskubideak, errekonozimendua eta hori, eta konkistatzaileak ez zituen ikusten ondo, ez zegoen baterla, azken finean emakume hauek mantentzen zuten gure kultura, gure nortasuna, poteraren kontra konkistatuta geunden ordurako, baina hauek kriston indarra zeukaten. Eta orduan horregatik disiplinatzeko, Amaia Nauziak horrela esaten du, disiplinatzeko olako prozesu eta zeintzuk ziren olako emakume libreak, edadekoak, kuranderak, sorginak, alargunak, eta hoien kontra izan zen prozesua. Nolabaiteko prozesua hori, ez gizartea emakumeen bitartez disiplinatzeko. Olako gogoeta kritikoa alor guztietan hori izan zen, ez? Guazen, gazteluak, Gernika, gauzak ez dira hartu behar linealki. Alde batetik ikusi behar da anakronismo badagola, historia pasa dela, gauzak ezin dira hartu mimetikoki, ez? Hori gurea da eta gu gea orain dela 500 urteko
sorginak edo ez dakiz zer, eta, bueno, ez, hori gurea da. Gugea, historia horren emaitza, edo, bueno, puntu hortara ailegatu, ba, ikuspuntotik ikusten dugu, ez? Bai, eta beti hori historia kontatzen dute, baina dena ikusi behar da, gure bertsioa ez da kasualidadea, justo gauza horiek mugan gertatzea, Zugarramurdi hor dago, edo leku estrategikoetan beti gertatu izan dira gauza guzti hauek. Bai, lotuta dago, tokia, garaia, beti lotzen da, eta olako gauzak, olako ateetan gertatzen dira. Normalean, olako punto kritikoak izaten dira historiaren eta gertaeren tokiak, horregatik. Memoria tokiak izena, ez da toki fisikoa, baina oso ondo kokatuta nire ustez. Eta honen kasuan ere, argi dago, noainen, hor, azkenean, hori, gotorleku edo defentsarako leku garrantzitsuenetan. Bai, han bildu ziren zirkustantzia desberdinak, egoera oso konplejoa izan zen, baina bai, horregatik hain larria izan zen, ez? Hor bildu zirelako, gure indar guztiak, gure jende guztiak, gure topakuneak ez daki nola esan, ez? Baina, bueno, hortik atera zena, guretzat, kalamidadea izan zen. Eta hor galdu zena, baita ere, baloratu behar da, ez bakarrik gertaera fisikoan, baita ere, esanahia, simbologian hor galdu genuen, gure indarra, gure estadua, gure burujabetasuna, eta guretzat da aldaketa historikoa, ez? Lehendabizi, 800 urtetan Nafarrak, Euskaldunak hemen egon dira bere lurralde propioan, eta hortik aurrera, kanpoko armada batek sartuta, 100 urtez egon ziren gainera akantonamendu baten, herria erabat hartuta, lurraldea erabat militarizatuta, 100 urtez, errez esaten da, baina, egoera oso latza izan zen, baina hortik dator gure historia. Eta gure historia ez da ulertzen hori gabe. Batzutan esaten dutena, aspaldiko kontuak, aspaldiko kontuak, baina beharrezkoak gaurkoa ulertzeko. Eta autogobernu hori galdu arren, hala ere, gure historioak eta hizkuntza eta mantendu egin dira. Bai, lan askorekin, dakizunez, esfortzan egin, baita ere hortik, gero askotan esaten dena ez, Euskaldunak oso trebeak edo zaleak paktuak egiteko, baina paktuak behartuta, olako egoera baten, nola saiatzen gehan gure foruak mantentzen, gure egoera, beti gure nortasuna eta alden neurrian, naiz eta gerra galduta. Dena lotuta dago, galera eta paktua, baina paktua ez da eman baitare askatasunez edo nahita, da baldintza hauetan. Hala ere, egia da, Euskaldunak olako joera eta beti egoera txarrenetan, ea ere, aber nola jarraitzen dugun, gure kultura, gure nortasuna, gure kontuak, dena mantentzen. Eta gaur arte hor jarraitzen dugu, kupoarekin, euskararekin. Eta jarraipen horren baitan, hori ibilbide hau egingo da, eta horretik ere aste kulturala, noaingo aste kulturala. Hain zuzen gogo eta guzti honekin, ze pixkat garatu dugu, baina hain zuzen guk lotzen dugu hori beste egoera eta beste gertaerekin, eta horregatik aprobetxatzen dugu olako hitzaldi zikloak, olako gogoetak. Aurten ekarriko ditugu hizlari potenteak, eta Xabier Irujo, hitz egingo du Errozabal Orreagako batailari buruz, baita ere Ana Amaia Iraizozek emango digu, honek egin du tesi doktorala, Nafarroako emigrazioari buruz. Eta oso interesante izan da, batez ere azkeneko mendean, Nafarra asko nora jundiren toki batera edo bestera eta hori, eta zer eragina izan duen hori beren herrietan, hemengo konbibentzian eta hemengo ekonomian eta barrez. Baita ere, Mikel Sororenek hitz egingo digu gure historia, Iruñaz batez ere, Iruñan zentratuta, eta gero nire ustez, igual esanguratsuena, interesantena, ez dakit denak interesanteak dira, baina egongo da buldozerren arkeologia. Nola azkeneko urtetan, olako gaietan, induzketak egitean eta ikertzean, topo egin dugun olako praktika tamalgarriekin, olako toki bat aurkitu, eta buldozerra sartu eta txikitu. Ikusi dugu Iruña Beleian, ikusi dugu Gaztelu plazan, eta hainbat tokitan, baita ere, Gazteluetan hor daude aztarnak, hor daude harriak, eta harri horiek
asko esaten dute, oraindik bere tokiagatik, bere formagatik, eta markatzen dute toki esanguratsu bat. Eta ikusten dugu nola laminatzen diren, nola txikitzen diren. Buldozerren estrategia edo arkeologia honekin, gogoeta bat egiten dugu. Hor egongo dira Patxi Zabaleta, Juan Martin Elespuru, Peio Iraizoz eta Iñaki Sagredo egongo dira. Bakoitza bere alorrean, ikuspegi literario, baita ere arkeologo, baita ere aktivista, hor nahaztuko dira perspektiba desberdinak. Interesgarria. Bai. Eta edo nor gerturatu daiteke? Bai, holako hitzaldiak irekiak dira, kondestable jauregian izango dira, aurreko astean, 24-tik 27 edo lako zer, 24, 25, 26 eta 27. Eta hain zuzen hau, buldozerren arkeologiarena, 27an izango da ostegunean. Eta gero, bukaera emateko noaingo martxa? Bai, noaingo martxa, eguna da, 30, izango da larunbata, hasiko da Noainen, herrian, han bertan goizeko 10etan, ekitaldi xume bat egingo da, kanta batzuk, dantza batzuk, omenaldi txiki bat, eta martxa, 10 aterako da martxa, Getzera juteko, eta Getzen Ulibarrinaren monumentoan horra amaitzen da, egiten da baita ere omenaldi nagusia, eta hor egongo da Tasio pregoilari bezala, eta hori da. Eta gero, amaieran, bazkari totala, nola baita esateagatik. Horretarako izena eman beharko dela? Horre bai, bestea da dena irikia, baina bazkarirako aldez aurretik txartelak hartu behar dira, eta horretarako, edo Navarra alden, edo inguruko herrietako udaletxetan ere posible da, baina, errexena, Navarra alden badago webgunea, edo telefonoz deitu, eta errexena daiteke. Oso programa polita. Bai, egia esan potoloa, gauzak beti hastentzea ideia batekin, eta hitzaldia, eta gero ez dakiz, eta gero dantzariak, eta gero bazkaria, eta azkenean. Bai, hori dena prestatu behar dela, bai. Bai, baina giro ona izaten da, eta egun ona pasatzen da, batez ere da lagunen arteko martxa. Oso interesante, esan nahi handia dauka, gauza asko mugitzen dira, baina batez ere ondo gozatzeko. Bai, eta gogoekin egiten duzu. Bai. Mil esker Angel edortzeagatik gaur ere? Bai, eskerrak zuei, azken finean olako gauzak zabaldu behar dira eta zuek laguntzen diguzue hau zabaltzen. Eta jarraituko dugu. Eskerrik asko. Gero arte. Agur.